Berrogei aldi reset inaet izateko sendoago hau bukatzen danen, baina ez dakit lortuko deten. Berrogei aldin nemakizkin azken 6 urtek, hilabete hontan asko ikasi dut, ni naiz nire etxai handina, hoi konpondu behar dut. Ilusioa sendo mantentzen, saiatzen naiz egunero, ez dut beti lortzen, ez dut beti lortzen. Ezin egona ari du gaur bihotza eta burua zakurrak paseatzen, euren arteko tartean neurtzen. Ala gaude nahi genuen zerbait gauzatzen zanen, asteazken hau hain aste arte, ez baitzaude nire ondoan, tala nahi nuke. Jada ez dakit bihar oatzo den, gaur ez zaude